Hausnarketa eta analisi eguna bizitzen ari gara gaur hemen Kataluniako Parlamentuan. Konvergentzia eta konkretuki mas giroa lasaitzen saiatu da Unio Sozioarekin azken egunetan izandako tirabiren ondoren eta sozialistek oraindik ez dute erabaki zer egin atzo diziplina botoa hautsi zuten 5 diputatuekin. Gaur Parlamentuko korridoreetan elkarrizketa asko izan dira. PSC Kasteleneko exekutiban aztertuko du atzo gertatutakoa. Gaur diziplina botoa hautsi zuen diputatu batek esan digu euren proiektua PSCren barruan defendatzen jarraitu nahi dutela. PSC es un proyecto plural y muy amplio, debe serlo, porque tiene vocación mayoritaria, ¿no? Desde este punto de vista, naturalmente, cabe muchísima gente, lo ha cabido en los 30 años de nuestra historia y naturalmente en el futuro debe ser así también. Konvergentzia Unio Federazioaren barne arazoi buruz, Mas presidenteak esan du ez dagoela ados bere alderdikideek Duran Lleidari egindako kritikekin eta Unioko buruzagiak bere konfidantza osoa izaten jarraitzen duela. Autodeterminazioaren aldeko agiria onartu ondoren, orain hurrengo urratsak 2 izango dira. Lehenengoa, Artur Mas presidenteak Mariano Rajoyri referenduma legearen barruan egiteko baimena eskatzea. Oraindik ez dago datarik bilera horretarako. Bigarren gauza, Kataluniako Parlamentua kontsulta legea onartzea eta horrela lotezlea ez izan arren Kataluniako herritarrei galdeketa egiteko oinarri juridikoa izango lukete. Galdeketa horretan 16 urtetik gorakoek bozkatu ahal izango dute.